Bueno, eta orduan, zuk esan dezu, ja 1 urte zuaztela bertan, baina kontatu pixkat historia hasieratik oinarriak eta nondik gandatu zer. Hasi zirenak emakumeak ziren. Martin Azurikaldai hasi zen bere garaian, hasiera batetan zeukaten txokolateria. Eta zeukaten Agirre familiarekin, lehendakariaren Agirre familiarekin txobil txokolateak. Bilbon oso ezagunak zirela. Eta eurak zeuskaten, nola esaten dira horiek, Ameriketatik eta ekartzen zituzten txokolateak, eta bere garaian hor sokonuzko txokolatea kakaoa oso apresetua zeon, eta ekartzen zituzten Bilbora. Europa osoan oso apresetua zen, eta orduan hortik atera zen sokonuzko turroi adibidez. Zer klasikoa dan ben Bizkaian, oso klasikoa. Hiru koloriak ondo markauta. Hiru pralineekin, bai. Nik hori erakutsi ziniten, loizatetarrak, lekeitioko pasteleruak, behiek erakutsi zieniten nahi, turroi hori. Oso jatorra dira, bai. Eta hori, eta, bueno, bere garaian, Martina, alargun gehatu zen, eta zeuzkan 15 seme alaba. Wow. Eta seme alaben horren artean, zegoen kontxabaitua, zegoela berseme bategaz eskonduta, eta baita alargun geratu zen. Horrek zeuzkan 10 seme alaba. Eta bien artean elkartu ziren, eta esan zuten, gozen pasteleri bat egitera. Ziren bere garaian, emakume oso bizkorrak eta fenomeno batzuk. Jo, 15 seme, alargun gelditu, eta venga, enpresa montatzea, Hori da, aurrera aterazteko. Eta, kontxabaituaren seme bat, Aitite Pepe esaten duguna, hori zen lehendabiziko gozogilea. Hori Parisera eta bidali zuten ikastera, eta, bera Bilbora etorri zen, pasteleria montatu zuten, eta dena primeran. Lan pilo bat, jende asko, baina seme guztien artean, lan egiten zuen bakarra, bera zen. Orduan berak esan zuen, hau ezin du horrela jarraitu, mundu guztia dirua kajan sartzen, eskua sartzen, eta bera bakarrik lan egiten. Arrapata baino lana gutxi, no? Eta berak orduan aldin zuen Bilbotik, eta etorri zen negurira, ondela 1 urte. Hori zantzan, orduan sortu zian Zurikaldai desberdinak, hori da. Geratu zen Bilboko alde batetikan, eta negurin bakarra zegoen, bere garaian. Montatu zuten Areetan, eta montatu zuten Algortan. Nire Aitite Pepek eukizuen seme alabake bai, eta zeuzkan beste bi neska, nire mama, Mertxe, eta Tere, Areetakoa. Eta eurak ere bai banandu inziren. Orduan montatu zuten Areetakoa eta Algortakoa alde batetikan, eta bestetik neguri, eta Algortan ere bere garaian beste bat geneukan. Eta gero, demorarekin Algortakoak kendu inzan, baina montatu genuen Getxon, eta gero orain Portugaleten dakadu. Bikain. Hori, askar esan da. 200 urte horrela, tintan. 200 urte, tita batian. Tita batian, oize. Ona,